Egunon, egunon. Egunon, buenos días, good morning. Ohar batekin hasiko gara, gaurko ekitaldia 3 hizkuntzetan izango denez, bat-bateko itzulpen zerbitzua daukazue lana izan ezkero, horretarako lehenengo kanalean gazteleraz, bigarrengoan euskaraz eta hirugarrengoan ingelesez. Como decía, el evento de hoy transcurrirá en 3 idiomas y tenéis disponible el servicio de traducción simultánea en caso de que lo deseéis en el canal 1 castellano, en el canal 2 euskera y en el tercer canal en inglés. Y dicho esto, ya empezamos. Donostia International Physics Centeren izenean, eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur Eureka Zientzia Museora etorri zareten guztioi topaketak ospartzera. Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako hainbat txokotatik etorritako ikasle eta irakasle guztiei, gure zientzilari gonbidatuei, bidelagun ditugun patronoei eta antolakuntzan zabiltzan guztiei. Gaur, aurten, topaketen 14. edizioa ospatuko dugu, 14 urtez goi mailako zientzilariak eta ikasleen artean zubiak eraikitzen eta zientzia beste modu batera gerturatzen. Today we are honored to have 3 outstanding scientists with us, Professor Pilar Hernández, Professor Mairi Zakalariadiu, Professor Gurekin ditugu Pilar Hernández, Jean-Pierre Sauvage eta Mari Zakalariadiu. Mila esker hemen oteagatik eta gonbidatzagatik. Topaketa hauen bultzatzaile nagusia eta aurten ere berarituko da gure ikerlariekin moderatzaile lanetan. Los encuentros han tenido desde sus inicios el apoyo de los patronos del DIPC. DIPC-den patronoak hemen ditugu, Eusko Jaurlaritza, Kutxa Fundazioa eta Telefonika. Nire atsegin handiz, hitz ematen diot gure anfitrioiari, Kutxa Fundazioaren zuzendariari, Ander Aizpurua, zurea da hitza. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri Eureka Zientzia Museora. Egia esan, plazerra da gure artean zuek denok izatea, eta ilusio eta energia izugarria ematen digu egiten ditugun guztiarekin aurrera jarraitzeko. Nik uste ez diala askotan kontziente izaten, eta ore bada benetan, Pedro Miguel Etxenike bezalako pertsona bat gure artean izatea, baina baita ere Nobel saridun bat hemen edukitzea eta puntako zientzialariak. Aukera paregabea da zuen guztiontzat bereekin elkarlanean aritzeko, jakin-mine hori daukazuen barruan daukazuen jakin-mine hori erantzun bat emateko, eta ezagutzaren hiriari bultzada handiagoa emateko, gure herriari. Guk plan estrategikoarekin ere hori egin nahi dugu, iraganetik datorren eta orain indarra handiagoz bultzatu nahi dugun ezagutzaren programa eta jakin-mine hori sustatu nahi dugu, eta egia esaten izuen bezala hemen bai ikasle, bai irakasle guztiak hemen egoteak eta ikusten dituen ilusiozko aurpegi horrek, esaten izuen bezala, guretzat ere oso garrantzitsua da ikustea erantzun bat badagola gizartean, ez? Eta lehen esaten nuen bezala nik eskerrak emanen izkioke beti bezala DIPC-ri, guri aukera emateagatik hemen egiteagatik hau eta beti egiten ditugun elkarlan horiek sustatzeagatik, baita ere Pedro Migueli egiten duen guztiagatikan, eta DIPC-ko talde guztiari, eta egia esan nik badakit interes handiago daukazuela berei entzutean, eta eskerrak emanez gozatu ezazue, eta dauzkazuen galdera guzti horiek planteatuz, eta ziur nago erantzuna jasoko dituzuela. Eskerrik asko. Mila esker, Ander, zure hitzengatik, atxiengo dezizka mikrofono. El DIPC agradece mucho la colaboración de Telefonica. DIPC eskerrak ematen dizkio Telefonikari hasieratikan ekimena bultzatu duelako eta baitere galdera honenari bere babeslea etza ematen diolako. Javier Benitore emango diotitza Telefonika Euskadiko zuzendariari. Bueno, egun onden hori, eta mi eskeragatik, lehenik betiko moduan, DIPC-ri eskerrik asko topaketa hau elkartxe antolatxeagatik. Eta igual ez dakizue, aurten gure urte betetxea da, 100 urte egiten ditugu, eta guretako urte hau oso politxa da. Llevamos 100 años. 100 urte daramagu enpresa gisa berrituz,
lehen dei transozeanikoak egiten, lehen dei sateliteak egiten, zuntza ezartzen, baina lehen honantzen etorrela, pentsatzen etorren berrikuntza guztiaren atzean zientzia dagoela, eta zientzia guztiaren atzean, zuek hemen zaudetela, neska mutilak, hor sortzen bai da berrikuntzaren eta zientziaren txinparta. Beraz, guretzat oso egun zoragarria da, zuek hemen egotea, eta baita ere gure zientzialariak ere gurekin izatea. Eskerrik asko. Muchas gracias, eskerrik asko. Eta hauek hasiera-hasieratik Eusko Jaurlaritzaren babesa izan dute, eta gaur gurekin izan luza dituzue. Unibertsitate eta ikerketa sailburua daukagu gurekin, Adolfo Morais, zure idaitza. Oso labur, esan diate gero galdera asko daudela eta oso interesgarria gainera. Beraz, Eusko Jaurlaritzaren izenean bakarrik eskerrak ematea. Bai zuei eta bai irakasleoi eta zentroei gaur hemen zaudetelako. Eta bereziki nola ez, gurea den DIPC zentroari gaur antolatu dituelako topaketa hauek. Gure ustez oso importantea da ezagutza eta zientzia lantzea, da horretarako horretan alegintzen gara, noski, nos esforzamos mucho en que haya... Asko alegintzen gara, ikerkuntza zentroak egon daitezen, erreferentzia dunak, eta baita ere zentroak, ikastetxeak, gaur hemen zaudeten ikasleak, unibertsitatera joango zaretela ester. Eta noizbait kortina hoien atzean gaudenak babestu egiten dugu, hori gertatu dadin eta bultzatu egiten dugu. Lehen esaten aritzen bezala, eskerrik asko DIPC-ri eta baita ere ekitaldi hau babesten duten erakunde guztiei, egiten den lan guztiagatik, askotan ez gara konturatzen zenbat lan egiten den. Eta horrek ondorio eragin handia du, hemen zaudeten pertsona guztientzat. Hau da, informazio eman nahi dizuegu, eta gainera pertsona guztiz garrantzitsu batzuen aurrean jarri nahi zaituztegu. Hain ezagunak eta zientzialari ospetsuak, espero dut aprobetxatuko duzuela aukera hau, eta uste dut entzuten egongo garen pertsona guztiak gozatu egingo dugula izugarri. Espero dut asko gozatuko duzuela eta baliozkoa izango zaizuela. Eskerrik asko. Eskerritza bengatik. Eta ja hasiera emango diogu. I kindly ask to our invited scientists to... Mesedez, gonbidatuak xer daitezela, igo daitezela, agertokira, mesedez. Dani, gutxi gara bera, lauen agendaren norakoak azalduko izkitzuet. Hasierako sarreran honen ondoren, Pedro Miguel Etxenik ekartuko du hitza, orkestena egingo du, gure zientzilariak ere berauen norabidea edo beren bizitza zientifikoari buruz informazioa emango digute, eta ondoren galderekin hasiko gara. Galdera saioak 10:00-tik 11:30 bitartean izango dira, eta tartetxo bat egingo dugu edizio hontako galderarek interesantena edo onena zein den ezagutzeko. Eta ondoren 11:30 elkarrekin argazki bat aterako dugu museoaren atarian, eta 11:00takoa gozatzeko aukera izango dugu. Mikrofonak ondo jartzen ari diren bitartean baita ere, zozketari buruz. Ikastetxe bakoitzetik 3 galdera jaso ditugu, galdera guztia dituzue, zuen poltsetan aurkitu dituzuen zerrenda hortan, zenbakituta. Guk filtraketa bat egin dugu, antzekoak diren galderak ez errepikatzeko saioan zehar, baina ikastetxe guztiek duzue gutxienez galdera bat zozketako ontzi hortan. Zortea, badakizue, zozketa bidez aukeratuko direla, beraz, zorteak erabakiko du zein galdera izango diren. Eta nik uste, badakizue gero, nola izango den dinamika, 3 galdera mota ditugu, biografikoak, zientifiko-teknikoak eta orokorrak, txandaka jungo gara aukeratzen, eta pantailan zenbaki azalduko da. Zuen zerrendan, ikusiko zuen zein galdera dan, ondoren ze ikastetxe egin duen galdera hori, orduan zuen txanda izango da. Galdera egin behar duan pertsona. Jaik egingo da, mikrofonoa eskuan duenean, galdera ozen eta gargi egin. Konforme, nik uste argi dagoela dinamika, eta ikusiko dugu, martxa hartzen dugun bitartean.
Pedro, the floor is yours. Egunon, lehenengo hitzak eskerrak emateko izango dira, eskerrak zuei, ikaslei eta zure irakaslei. Beti etorri zarete pozik eta gu ere oso pozik zuek ikusteagatik. Gracias especiales al... Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari oro har eta Adolfo Moraisi bereziki beti eskaini diguten laguntzagatik gure proiektuetan, baita ere Kutxa Fundazioari, eskerrak Ander Aizpururi bereziki, eta Telefonikari ere noski. Eskerrik asko beti eman diguzuen laguntzagatik, ez dut luzatu nahi. Besterik gabe esan, hau dela 21. aldia horrelako topaketa bat egiten duguna. Eta ni guztietan egon naiz, hori handia da niretzat, bilakaera bat izan dut pixuan, kutxak, orain, eserleku asko zere handiagoa eman dit. Baina, ez da ni garrantzitsua naizelako, baizik eta nire pixuari buruz zuten espektatiben gatik. Eta, besterik gabe, hasiko gara galderekin. Las presentaciones. Pilar. Las presentaciones son de... Pilar Hernández. Empezamos con Pilar Hernández. Podemos proyectar. Pilar Hernándezekin hasiko gara beraz. Proiektatuko aldugu bere biografia. Pilar, disculpadme. Pilar, barka eguzu, mesedez, sarrera txiki bat egingo bazenu zure ibilbide zientifikoari buruz? Yo creo que es mejor, como se lo han estudiado ya. Uste dut, hobe dela, barkatu, baina mikrofonoa ez da oso ondo entzuten. Pero vamos a darle Empezamos con las dos preguntas. fases. Alderekin hasiko algara. Dos fases para presentar. Bueno, yo soy física. Ni fisika teorikoa naiz, ahalegintzen naiz ulertzen, Ahora sí, intento entender de saiatzen naiz ulertzen zertaz dagoen egina materia, gauza asko oso arraroak dira mundu mikroskopikoan eta oraindik hor gaude. Entonces pasamos a... Mayri. ¿Podemos poner la pantalla de Mayri? Jarriko dugu Mairiren pantalla, mesedez? In two words. In 2 words. Bi hitzetan, kaixo, ni Mari Xake Lareduki, naiz King's College-etik nator, Londresen lan egiten dut, eta nire lana unibertsoaren misterioak argitzea da. Gainera European Physical Society-den presidentea da, eta nik zeruari begiratzen diot ere bai, eta saiatzen naiz ulertzen ze misterio dauden ezkutatuta unibertsoan. Tenemos la presentación ahora de Jean-Pierre. Orain Jean-Pierre Sauvagek egingo du bere aurkezpena. Entzuten aldi da zuen. Everybody, I'm a Egunon, denoi nik kimikaria naiz, kimikari molekularra, eta nire taldearekin batera molekulak fabrikatu ditugu. Mugitu daitezkeen molekula mugigarriak, gauza nahiko berria. Molekula hauek sistema biologikoak dira, mugitu egiten direnak etengabe modu oso kontrolatuan. Eta beste termino garrantzitsu bat, esatekotan, hause, esango nuke, talde lana da oso garrantzitsua, ze egin dugun guztia talde gisa egin dugu. 20 lagun ditut, nire taldean, denok lan egin dugu batera, elkarrekin, molekulak diseinatzeko eta fabrikatzeko beraz, aitortu egin bertzaile guztien meritua, ez naiz ni bakarrik izan, baizik eta talde lana izan da. Bai, biografiko batekin, ondo iritzen bat zaizue? Ia zein dan lehenengo galdera.
Zortzigarrengo galdera. Irungo Txingudi ikastetxetik. Eta Jean-Pierre Sobasentzat izango da galdera. Mikrofonoa. What do you do when you Zer egiten duzu zure ikerketa lanean ez atzera eta ez aurrera geratzen zarenean? Could you reformulate the question, please? It's not clear. Ez egingo alduzu galdera berriro, ez dut oso ondo ulertu. Zer egiten duzu zure ikerketa lanean ez atzera eta ez aurrera geratzen zarenean? The question. No. I suppose that what do you do when Baina ez du galdera oso ondo ulertu. Zer egiten duzu gauzak ez direnean zuk espero bezala ateratzen? That's all. you try again? Yeah. Yes. Very short. That's good. It's the same way. Oso laburra, bai. Etxenikeri ez zaio entzuten. Again and again and again. Ba, behin eta berriro saiatzen naiz, behin eta berriro. Eta egunen batean, ba, atera egiten dira gauzak, hori da kontua. I suppose the same question for you both. You will answer the same. Galdera berbera beste bi gonbidatuentzat, noski. A little bit and then... Ez da amore eman behar. Sorry, just... Bai, ba, urrengo gunean jaikitzen zara, eta berriro hasten zara, eta saiatu egiten zara, porrot egiten duzu, berriro saiatzen zara, eta behar bada, egunen batean gauzak atera egiten dira. Eskerrik asko. Zientifiko teknikotako bat. Ehun da hemezortzigarrengo galdera. Zumaiako Zumaiena ikastetxetik. Galdera Pilar Hernández entzat izango da. Sí, sí. Hemen mikrofona mesedez. Ahí. Bueno, ¿qué implicaciones tiene? Ze ondorio izango lituzke neutrinoen eta antineutrinoen arteko asimetria neurtzeak unibertsoaren jatorria ulertzeko? Bueno, pues creemos que... Bueno, uste dugu asimetria, materia eta antimateriaren artean horrek ekarri du unibertsoa izatea gaur den hori. Galaxiak ikusten ditugu inguruan, materia eta antimateria eginak daudenak, naiz eta materiak eta antimateriak dituzten propietateak berdinak izan, baina ez erabat berdinak. Hau da, aurkitu dugu desberdintasunak daudela kuarken sektorean, baina neutrinoen sektorean ez dugu oraindik aurkitu. Hau da, kuarken sektorean dagoena orain arte neurtu duguna, hortik aurrera ezin dugu azaldu unibertsoa den bezala. Eta uste dugu, gora bera aurkitzen bali badugu neutrinoetan, orduan azaltzeko modua izango genukela. Orokor batekin. 48. galdera. Urnietako salesiarrak. Ikaslea, mikrofonoa, mesedez. Lo tenemos. Zer eginkizun izango du adimen artifizialak zuen esparruetako ikerketa zientifikotan, eta zenbateraino izan liteke etorkizunerako funtsesko tresna, bereziki kimika eta biologia? I have it in English, the translation. So, yeah, I understood. Bai, ingelesera itzuli didate eta oso ondo ulertu dut galdera. Yo os lo traduzco, Pilar. Bueno, itzuliko dizuet. Artificial en el campo en los que trabajáis.
Bueno, nik galdera itzuliko dizut eta galderak zerikusia du adimen artifizialarekin eta ze rol izango duen ikerketa zientifikoan etorkizunean batez ere kimikan eta biologian. La inteligencia artificial Inteligentzia artifiziala partikulen zientzian erabili da duela denbora asko eta hori da modu bat identifikatzeko partikulen esperimentuetan, ebentuak identifikatzeko, eta beste hainbat gauzetan ere bai. Egin den aurrerapen handia azken urteetan, hau da, hizkuntza ereduetan, hori oraindik esango genuke loratzen ari dela gure arloan, ideia asko daude, eta gaur egun lertzen ari da nolabait esateko, baina ez dakigu nora eramango gaituen zehazki, baina benetan pozik gaude eta urduri beste zientzia guztietan bezala pentsatzen dut. Ez dakitzuk zerbait esan nahi balin baduzu? Jean-Pierre? Yeah, I think I didn't get the question. Ez dut uste galdera oso ondo ulertu dudanik. Barkatu, baina mikrofon hori ez dabil, orduan jartzen dioten arte. Biology. Chemistry and Thank you. biology. Yeah. It will play a very important. Bai, orain eitze zaite itzulpena, aurikularetatik. Bueno, nik uste dut garrantzi oso nabarmena izango duela, batez ere biologiaren arloan. Hasi da gainera. Ez dakit zer egin izango duen kimikan eta beste zientzia batzutan. Nik uste dute lagundu egingo duela molekulako oso konplexuak sortzeko garaian. Ze molekula bat sortu nahi baldin badugu, askotan ikuspegi intelektualetik oso lan konplexua da, plangintza lan handia, planifikazio lan handia egin behar da, emaitzak lortuko baditugu, eta adimen artifiziala oso garrantzitsua izango da horretan guztian diseinatzeko garaian eta ikusteko nola aberastu dezakegun egiten dugun hori guztia. Which aspect one has in mind? I'm talking about physics. So for Arloaren araberakoa izango litzateke erantzuna. Nik fizikari buruz hitz egingo dizuet. Nik mekanika kuantikoa eta partikulen fizika uztartzen ditut, eta ez dut uste adimen artifizialak askori lagunduko digunik, ze lehenago zenbait tresna behar ditugu, oraindik eskura ez dauzkagunak. Baina, big datarekin zerikusia daukan guztiarekin hor bai lagunduko du adimen artifizialak. Adibide bat emango dizuet, ni laigoko kide naiz, aliantza bat da, Einsteinen teoria frogatu nahi duena, Einsteinen azken teoria, eta askotan datu ezberdin asko erabili behar izaten ditugu, datu asko jasotzen ditugu, eta datu horiek prozesatu egin behar izaten ditugu, oso azkar prozesatu ere. Antzematen ditugun seinaleak prozesatu behar izaten ditugu oso modu azkarrean, eta hor bai lagundu dezake adimen artifizialak, eta horretan saiatzen ari gara une honetan. Beraz, lanaren zereginaren arabera lagunduko digu big data horretan adibidez. Tresna bezala erabili behar dugu. Ezin dugu adimen artifiziala erabili beste ezeren ordez, edo giza burmuinaren ordez. Biografiko batekin jarraituko dugu. Hirugarrengo galdera. Leioako Colegio Nuestra Señora de las Mercedes. Galdera hau ere Pilar Hernández-entzat. Ez dago, nik irakurriko du galdera. ¿Qué es lo que más te apasiona? Zer da gehien gustatzen zaizuna unibertsoari, zure ikerketei eta oro har zure lanari buruzko auziak ebazteko orduan? Gehien gustatzen zaidana da ulertzea, unibertsoak nola funtzionatzen duen ulertzea. Beraz, badaukagu teoria bat, neurtu dugun guztia azaltzen duena, materiaren egiturari dagokionez, mundu mikroskopikoan, baina
teoria hori oso bitxia da, ze alde batetik oinarrizko partikula asko daude, zereginik ez daukatenak, ustez, edo itxura batean, talka egiten duen makinetan abiltzen digutenak, baina hala ere hutsa dagoen hori betetzen ari dira. Eta eredu horrek nola sortu du gure unibertso hau? Bueno, hori erantzuteko dago, ze unibertsoan ikusten dugun materiaren edo energiaren 5% besterik ez dago materia arruntean, eta ez dakigu zergatik dagoen, ze horretarako simetria hori behar dugu materiaren eta antimateriaren artean. Eta parte batean hori neurtu dugu, baina ez digu azaltzen zergatik unibertsoa materiaz egina dagoen. Beste gauza batzuek, bai, 125 dauka materia iluna deritzon hori gravitatzen duena gainera, baina ez dakigu zer den. Eta horren bila gabiltza jakin nahiko genuke, ea taula periodikoan sartzen den, ala ez, gauza asko daude oraindik ulertzen ez digunak, eta gehien gustatzen zaidana da, grinaz bizi duena da, horiek ulertzen saiatzea, eta pauso txikiak egiten ari gara oraingoz. Very interesting. Maybe you could answer to this question as well. What you are more passionate about in your research? What motivates you both? Lady? For me, what passions me is to understand the laws that govern the universe. And I think all of you look up in the sky. Bai, unibertsoa ulertzea, horretan ari gara, guk zerura begiratzen dugu, harritu egiten gaitu, hor ikusten dugun harmonia, baina dena ez da harmoniotsua. Gu saiatzen gara ulertzen nola hasi zen, nola sortu zen unibertsoa, hori da niri grina handiena sortzen didana. So, making molecules is an art. And you Molekulak egitea zeregin zaila da. Duela urte asko hasi ginen, 1928an, Alemanian bazen norbait, gai izan zena, urea sortzeko molekula bat da hori, eta hor hasi zen molekulen sintesia. Geroztik, kimikariek 20 milioi molekula berri baino gehiago sortu dira. Berriz esango duet, 20 milioi molekula berri sortu dituzte. Gaur egun molekula asko daude, kimikariek egiten dituztenak, eta molekula horiek oso konplexuak dira, propietate oso bereziak dituzte, eta, helburu ezberdinekin erabiltzen dira. Beraz, nik grinaz bizi dudana da sintesi organikoa. Jada, frogatuta dago, teknika oso erabilgarria dela biologian, medikuntzan eta bestelako zientziaren arlo batzuetan. Eta esango nuke erronka dela edozein molekula sortzeko gai izatea. Propietate ezberdinak izango dituztenak, edo besterik gabe molekula ederra delako, edo aplikazio ezberdinak dituelako medikuntzan edo beste arlo batzuetan. Speak a little bit louder for the translators, please, for later. Okay. Shall we go to biografia? Okay. Ia biografiko bat. 16. Markina Xeimeiniko Lea Artiba ikastetxetik, Bizkaitarrak. Hau, Jean-Pierre Sobasentzat galdera. Zer momentuk edo esperientziak inspiratu zaitu gehien zure karreran, eta nola eragin du zure ikerkuntzarako ikuspegian? Sorry, I'm going to talk about an experience done in my group. Bai, esperientzia baten berri emango dizuet. Esperimentu baten berri. Guk laboratorioan egin genuen esperimentu baten berri.
duela denbora bat gai izan ginen molekula oso berezi bat sortzeko. Bi uztai ditu elkarri lotuak daudenak. Elkarri lotuta daudenak. Bi uztai horiek, beraz, lotuta daude, elkar lotuta daude. Eta hori oso berritzailea, oso berria izan zen. Kimikariak hizketan aritu ziren, molekula horiek egin zitezkeela, egingarria zirela, baina ordura arte inorretzen gai izan hori egiteko. Eta beraz, une hori oso berezia izan zen, talde osoarentzat oso harro sentitu ginen. Eta hor, ikerkuntza hildo berri bat zabaldu zen. Eta hortik etorri dira motor eta makina molekularrak. General question. Galdera orokor bat. 30. Anatzean. This is for everyone. Denontzat da galdera hau. Zer iritzi duzue ikastetxeetan zientziak irakasten diren moduaz? Edukiak buruz ikastean oinarritzen baita, edukiak ulertze baino gehiago. Ezagutzen alduzue hobea den beste irakaskuntza metodologiaren bat? Bueno, yo desde luego me parece muy triste. Bai, niri oso tristea iruditzen zait. Ezin tristeagoa. Zientziak, memorizazioaren bidez ikastea. Ez dauka inolako zentzarik. Zientzia divertigarria da, puzzle bat da. Eta puzzle horretan irudimena erabili behar dugu. Arazoei ikuspegi ezberdinetatik heltzeko zailak baitira. Eta zientzia memorizatuz, buruz ikasiz irakastea da, pianoa etengabe errepikatuz ikasten saiatzea bezala, eskalak, arpegioak eta bar, ezta? Jakina, zientzialari ona izateko, giar hori behar duzu, gaitasun bat behar duzu arazoei aurre egiteko, modu eraginkorrean aurre egiteko, matematikak egin eta azkar egiteko gai izan, ze hori tresna oso erabilgarria da, bizitzan ere, baina zientziaren irakaskuntza hildo memoristiko batetik enfokatzea, bokazioak suntsitzeko modua da, enago ados, beraz. Yeah, actually this is a very good question and unfortunately oso galdera ona da. Eta tamalez zer erakusten diegu, zer irakasten diegu ikaslei unibertsitatean, nola aprobatu eta hori oso tristea da. Hori esan da gero egia da gauza batzuk buruz ikasi behar ditugula, memorizatu behar ditugula. Eta beraz, oinarrizko ezagutza bat beharrezkoa zaigu eta hori buruz ikasia behar dugu irudimenera jo aurretik. Eta matematika tresna bada. Tresna oso indartsua eta hori erabiltzen ikasi behar dugu. Baina jakina esperimentuak egiten ari garenean laboratorioan, garrantzitsua da matematika hori, ideia batzuk ulertu ahal izateko eta esperimentuak aurrera atera ahal izateko. Beraz, ezagutza oinarrizko batzuk bai ikasi behar ditugu buruz, eta hortik aurrera egan abiatuko gara eta sorkuntzara joko dugu eta irudimenera joko dugu. Hala, gauza batzuk buruz ikasten baldin baditugu, denbora gehiago izango ditugu, esperimentuetan denbora gehiago hartzeko. Baina, esango nuke, gaur egun arazo nagusietako bat ikastetxeatan da, gai gehiegi dauzkagula. Eta axalean geratzen garela, ezin dugula sakondu, eta hori gertatzen ari da gaur egun. Bai, ni erabat ados nago. Pilarrekin eta Meirarekin. Kimikan are okerragoa da kontu hau, ez? Kimikan nola irakasten den ez da modu bat ere romantikoa. Eta aldiz molekulak erromantikoak dira, ederrak dira, beraien egiturarekin amets egin dezakegu, beraien propietateekin. Aldiz,
bigarren hezkuntzako egitarauei programei erreparatzen baldin badiegu, zer erakusten zaie ikasleei pH-a nola kalkulatu, edo arazo bat nola ebatzi, buruketa bat nola ebatzi, baina ez dituzte molekulen egiturak ikusten. Eta nik uste dut hori egiten hasi beharko genukela hasieratik molekula sinpleagoekin hasi eta gero konplexuagoetara pasatu. Horrek motibatuko lituzke ikasleak. Mila esker. Teknika. Hirurogeita hamabigarrengo galdera, Hernaniko ikastetxetik. Esta pregunta también es para Pilar Hernández. Galdera da, zein da zerren partikula azelerazio prozesua eta nola lortzen duzue elkarrekin talka egitea? Tengo que ser muy breve. Bai, oso labur erantzun behar dizut. Beraz oso simple. Egingo dut karga elektrikoak azeleratu egiten dira, edo karga eremu magnetikoetan azeleratzen dira, eta gainera hori kurba batean mugitzen da. Eta orduan, esparru magnetikoietan lortzen da partikula gero eta azkarrago mugitzea, partikula sorta horiek, eta hori da oinarrizko ideia, gero eta azkarrago, bi sorta dira. Hasieran azeleragailuek lehen sorta bat egiten zuten eta jomuga baten kontra botatzen zuten, eta hor, su artifizialak sortzen ziren. Orain eraginkorragoa da, energia gehiago sortzen duzu, elkarrekin talka egiten baldin badute partikula horiek. Beraz, sorta horien fokalizazioa ikaragarria da alderdi teknologikotik, baina CERNek denbora asko darama hori egiten eta oso ondo egiten du hori. Beraz, sorta horiek ditugu eta lortu behar duzu partikulek elkarrekin talka egitea puntu jakin batzuetan eta puntu horien inguruan detektagailu batzu dauzkatzu eta horiek ikusten dituzte su artifizial horiek, talka horietatik ateratzen direnak. Eta fizikaren oinarrizko legeen berri ematen digu horrek. General question. Galdera orokor bat orain. 28. Donostiako Axular Liceotik. This question is for Jean-Pierre Sauvage. Nola ikusten duzu nanoteknologiaren etorkizuna, adibidez, hemendik 30 urtera, zer ustez zer egin ahalko da nanoteknologiarekin? Well, I can mostly speak about nanotechnology oriented towards. Tira, nik hitz egin dezaket molekulen zientzien tarako erabiltzen diren teknologia eta nanoteknologiaz erdie aeroaleak adibidez oso garatuta daude, eta beraz hor ez naiz hortan sartuko. Baina, jakin behar dugu molekulak leku guztietan daudela. Teknologia edo nanoteknologia gure gorputzetan dago. Pentsa dezagun, zenbat motor molekular dauzkagun gure gorputzaren baitan. Hasteko, milaka milioi motor dauzkagu, motor molekularrak azkar mugitzen direnak guri energia emateko. Eta energia hori zer da? Molekula bat da, gure erregaia bihurtzen dena. Kimikariek azken urteotan sistema molekularrak sortu dituzte, sistema biologikoen antza dutenak. Modu jakin batean mugitzen direnak eta aurre ikusi diteken modu batean. Gurean, adibidez, muskulu molekular bate sortu dugu.
hori sortzeko gai izan gara, eta hori uzkurtu egin diteke edo zabaldu egin daiteke. Tira, guk 8 nanometroko bat lortu ahal izan dugu, luzatuta dagoenean, eta 6 nanometrokoa uzkurtuta dagoenean. Eta, bueno, horiek oso txikiak dira, oso neurri txikiak. Beraz, alor hori asko garatzen ari da, eta oso azkar gainera. Eta uste du teknologia nanomolekularrari esker, sistema molekularrak sortuko ditugu sistema biologikoekin elkarreraginean jarduteko gai izango direnak. Eta espero dezagun, horiek medikuntzara eramateko gai izango garela, adibidez, nik makina molekularrak irudikatzen ditut, gorputzean barreneko, gorputz barruko likidoetan mugitzeko modua izango luketenak, minbiziaren kontra egiteko. Hori une honetan zientzia fikzioa da, bai honik uste dut horiek badutela etorkizuna. Orokorra. Beste orokor bat. Question number 40. Bergarako ipintza ikastetxetik. Hemen aurrean. This is for everyone. Denontzat. Zure ustez zein da zientzalaria izateko ezaugarri beharrezkoa? Eta zein ezaugarri ez du eduki behar zientzalari batek? Well, curiosity, persistence. Bueno, ekiteko gaitasuna, irudimena, jakinmina, gogor lan egitea, hori dana izan behar du zientziaria batek, eta gainera zure ideia defendatzeko gai izan behar duzu, bestekin batera lan egiteko gaitasuna, zabalik egotea bestelako eztabaidetara. Nik horrela ikusten du zientzialari bat. Eta zer eluke izan behar? Zientzialari batek, pentsatu egin beharko nuke. Bai, jende asko arroa da, baina zientziaria izan daiteke, baina behar bada hori ekidin beharko litzateke. Alegia, kontua da, arazorik zailenak dira divertigarrienak, baina jakin ez duten unean uneko emaitzarik ematen. Horregatik, ez etxi. Jarraitu saiatzen. Eta prest egon beti beste batzuekin hitz egiteko, ze behar bada zuk ez duzu emaitza eukiko, baina beste batek bai. Baina ez etxi. Hori da ekidin beharrekoa. I believe you shouldn't keep your knowledge or your research. Nik uste dut ez dela ezagutza gorde behar. Zure proiektuan daukazun hori ez duzuela zuretzako gorde behar. Zenbat eta gehiago hitz egin, aurkikuntza horri buruz, orduan eta jende gehiago aurkituko duzu horretaz hitz egiteko gai direnak. Eta orduan beraiek ere, beraien ikerkuntzari buruz gehiago esango dizute. Eta horrek eraginkortasuna handia ekarri du. Alegia, interakzioa, ez da? Oso maila zabalean egiteko interakzioa. Bueno, lo han dicho. Bai, jada esan dute, erabat ados nago, hemen esan denarekin. Nik esango nuke zientzialari egona izateko, ez dela konformatu behar. Ez direla azalpen sinpleak onartu behar, ez? Jarraitu egin behar da, eta hori ez da beti erraza, ze pentsatzea kosta egiten da, ez da erraza. Ze gure garunak horrelako trikimailok egiten dizkigu, saiatzen da erantzun errazak ematen ez duelako pentsatzen jarraituena. Eta esango nuke hor jarraitu behar dugula, horrekin behar diogula, oso garrantzitsua dela zientzian jakimina ere, bai, jakina eta zintzotasun intelektuala ere bai. Biografiko batekin. Number 13. Donostiako Lanuntziata ikastetxetik. This question is also for everyone. ¿Os imaginasteis?
Imaginatu alzenuten inoiz, gu bezalako ikaslea zinetenean, hain urruti iritsiko zinetenik, edo une hartan horrelako zerbait lortzeko asmo alzenuten. I should say I was not that good at school till the age of 7. Tira, esan behar dut nien nitzela, hainona eskolan 17 urte bete nituen arte. Hori bai, 17tik aurrera gehiago saiatzen hasi nintzen, eta ikasle ona bihurtu nintzen, banekien zientzian lan egin nahi nuela, enekien fizikan lan egin goten nuen, edo kimikan, baina banekien albezain beste saiatuko nintzela zientzialari izaten. Hori, 18 urte bete nituenean gutxi gora bera. Bueno, yo en mi caso decidí que quería hacer física. Nire kasuan erabaki nuen fisika ikasi nahi nuela, institutuan lehen aldiz irakatsi ziatenean, baina behar bezala irakatsi, ez modu memoristikoan, ez estimulatu egin ninduten, adibidez Newtonen legeak ulertzeko, eta ni pentsatu nuen, hau bai zoragarria, mundua horrela azaldu ahal izatea. Beraz, hor erabaki nuen fizikan jardun nahi nuela. Eneukan inor inguruan zientzialaria zenik, eta beraz, enuen hainbeste pentsatu etorkizunean. Ez, pentsatzen duguna da, saiatu egin nahi duzula, oso gustukoa duzulako, ezta? Horretarako badakizu ikasle ona izan behar duzula, bekak lortu alizateko, laguntzak lagun alizateko aurrera egiteko, baina tira, gazte zarenean ez duzu etorkizunean pentsatzen, gero, referentzia zuzenik ere, neukan, alegia zientzialaria hundiak eta zientziaren aurkikuntza hundiak ezagutzen dituen, eta horrei heldu nahi duzu, baina jakina, horra iristeko, saiatzen jarraitu behar dugu. Ze inoiz ez zara urrunegi iritsiko zientzialaria baldin bazara. Yeah, I can tell you a couple of things, are a bit very personal, but here we are. Bai, pare bat kontutxo kontatuko dizkitzuet, ez? Pertsonalak dira, baina, talde txikian gaude, ezta? Aita, kimikaria nuen. Eta beti animatu gintuen, aizpa eta biak animatu gintuen, jakiminez jokatuz. Aizpa kimikari handia, famatua bihurtu zen. Egun batean, aita galdetu zidan, ulertzen alduzu ze gertatzen ari den une honetan, ez dakit euria ari zuenean, eta bera aparkatzen saiatzen ari zenean, eta orduan horrek animatu ninduen, alegia, nola ulertu ze gertatzen den euriarekin, ezta? Eta esan beharra daukat, oso txikia nintzenean, eta denak lo zeudenean, eta ni ametsetaren nintzenean, ohean, nik amesten nuen, atzerritik iristen nintzela, Atenasera, hegazkin batean, eta hor kazetarian neunkala zain, eta galdetu nahi ziatela, hau eta beste galderak egin nahi zizkiatela, badakit izugarria dela, hori esatea, baina oso txikitatik amets hori naukan, ez? Nire herrira iristean kazetariak zain izango nituela. Eskerrik asko. Garen, edizio hontako galderak interesgarriena zeinen ezagutzeko, vamos a hacer una pausa para conocer la pregunta más interesante de esta edición. Para ello le voy a pedir a Javier Benito, director de Telefónica Euskadi, que suba al estrado. Javier Benito, igo mesedez. Eta la pregunta ganadora. Galdera irabazlea. Vamos a anunciarlo en la pantalla. Pantailan jarriko dugu. Ha sido el número... Zenbakia zein da, suspense apur batekin esango dugu. Berrogeita hamabigarrena. Bai. Sí, vamos, es la 52. Bai, berrogeita hamabigarrena da, ezta? Aldapete ikastetxeak egin du. Ha habido un error, yo creo, . Bai, nik uste erratu egin direla. Bai, konpondu egingo dugu.
Vale, pues ha sido la pregunta. Lide Bercedo. Mano de Javier Benito. Javier Benito, que emango dizu saria. ¿Digo yo la razón? Ir a leer la pregunta primero. No, primero explicas tú la razón y luego... No, entonces que lea la... Lea directamente. Vale, pues la pregunta, otra zure galdera. Dada la creciente interconexión entre la teoría de cuerdas y la gravitación cuántica emergente, Kimika biologiaren oinarri. No, I think this is better for my... It's number 52, I think. 52. da, alaxe da, bai. I don't understand the question here, it's not English. In English, please start that. What is the question? Due to the increasing interconnection, Arien teoriaren eta gravitazio kuantiko emergentearen arteko lotura gero eta handiagoa denez, zen neurritan muga dezakete gure tresna zientifikoek eta giza interpretazio gaitasunak fenomeno horien gure ulermena. Hau da, teknologia, nik zalantza bera egiten dut txantxa bera. Zientzia da aitak alabari erazten diona eta teknologia alderantziz egiten dena. Beraz, ia galdera egokia erakusten diguten. Okay, so... no, yeah. To what extent our scientific tools and our interpretative capacity can limit our understanding of this phenomena? That's the... Okay, if I understand well the question is to which capacity we can understand, we can make the connection between string theory and quantum gravity? Sort of. So first of all, you have to keep in mind that string theory is not the only candidate in order to explain quantum gravity. It's the candidate that has been studied more, but is not the only one. Baina ez da bakarra, ez da arrazoi bakarra azalpenerako. Bigarrenez, bi arazo oinarrizko daude grabitate kuantikoari dagokionez. Lehenik eta behin, esperientzia falta. Ezin baititugu sortu baldintza egokiak grabitazio kuantikoa sor dadin. Eta bigarrenez, benetan uste dut, ez ditugula beharrezko tresna matematikoak grabitazio kuantikoaren teorikoa garatu ahal izateko. Beraz, geometria diferentziala erabiltzen saiatzen gara, baina hori ezin da erabili grabitazio kuantikoa. Sarri askotan, matematikak garatzen dira tresna gisa fisikarentzat. Eta batzuetan fisikatik garatzen dira, batzuetan zubi bat sortu behar da. Bi disiplinen artean jakiteko zer egin behar dugun grabitazio kuantikoarekin. Arien teoria oso teoria derra da, baina zalantza handiak ditut ea benetan teoria horrek ondo azaltzen duen bizi dugun unibertsua. Argazkia, please, join them. Una foto, argazkia mesedez, hor jarri, elkarrekin. ¿También va a contestar? Así la ponen aquí, por favor. Por favor, ¿podéis poner la pregunta? Aquí no hace falta. Vale. Mesedez, galdera hemen. Bueno, ni besterik gabe galderaren azken zatiari egingo diote referentzia. Gutxienez ulertzen dut galdera da zein neurritan gauden ziur gure gaitasuna dugunik egitan mundua ulertzeko, hau ez da bat ere triviala, hau da mundua azaltzea
gure garunak azaltzea, gure muga horiekin, benetan harrigarria da, nolabait esateko. Eta ez dago bermatuta guk ulertuko ote ditugun eta erantzungo ditugun, irekita ditugun galdera guztiak. Arazoetako bada ea adimen artifiziala garatuko den, noiz arte garatuko den, oraindik urrun gaude, baina noiz arte garatuko da adimen artifiziala, hau da gai izan dadin guk ulertzeko, gai ez garen gauzak ulertzeko. Eta hori iristen den unean, ez dakigu komunikatzen jakingo ote dugu makina horiekin, beraiek gu ulertarazteko, beraiek ulertu duten zerbait eta guk ez. Hori ez dago bermatuta nire ustez. Bueno, nik zerbait komentatu nahi dut puntu honen inguruan. Zientzia oinarritu egiten da fede batean nire ustez. Harrigarria da, uste izatea arazoe konponbidea dutela eta ulertu ditzakegula. Edo optimismo joniko bat, hau da, liluratze joniko bat, eta lez de miletori aipamen egin. Hau da, mirari bada, zoragarria mundua ez da bakarrik ematen duena. Hau da, iraganeko arrakastengatik ezin da bakarrik ulertu. Baizik eta baita ere ematen du algoritmo matematikoetara murrizten dela eta lege naturalak daudela. Baina giza garuna bilakaeraren fase bat da, Pilarrek eta Marik esan dute, baliteke dena ez ulertzea, ez gaude gaituta, ez gara bilakaeraren azken fasea, edo agian dena ezin da ulertu eta zentzu horretan, ez gara gu gailurra perfektua bilakaera. Eta adimen artifizialak berriz ere Pilarrek oso ondo esan du, erakutsiko baligu forma desberdinak ulertzen ikasteko modu kualitatibo desberdinak eta ordun komunikatzeko aukeretzen bagenu lagunduko liguke. Baina galdera hau oso ona iruditzen zait, baina filosofia biltzar batean egingo genuke, zorionak sariagatik dena den. I want to say something about Bai, zerbait esan nahi dut horren inguruan, erantzi nahi dut. Nik uste dut bilatzen jarratu behar degula, erantzunak bilatzen, ze bilatzeari uzten balin badiogu, kabo. Hau da, orduan, ezin izango dugu ezer ulertu etorkizunean, jakin mina behar dugu kuriositatea. Eta galderak egiten jarratu behar dugu, eta fede bat izan behar dugu, azkenean erantzunen batera iritsiko garela. Nik pertsonalki ez dut uste adimen artifizialak erantzun bat emango dionik garunak eman ez dion bati. Nik uste dut edozein makinatan garun bilduma badagoela. Baina nik uste dut guk ezin duguna egin ez dut uste makina bat egingo duenik, ez da gutxiago ere. Mila esker guztioi. Gracias a todos y a todas. Eta orain galderekin dugu. Pedro. Pedro, ze galdera? Hasta el almuerzo te dejo aquí. Okay. So, korazitza. Bigarrengo galdera, zerrendan arrez aurkituko ezue. Donostiako Axular Liceotik. Esta pregunta es para Pilar Hernández. Galdera Pilar Hernández entza da. Zatu zitzun ibilbide zientifiko bat jarraitzea. ¿Qué te ha empujado a elegir una carrera científica? Bueno, lo expliqué un poco antes. Bueno, lehen pixkata azaldu dut.
institutuan, batean mundu bat ireki zitzaidan aurrean. Ni txikian nintzenean ez nuen role model eredu bat, nik ikasle ona izan nahi nuen, medikua izan nahi nuen gainera, eta orduan Newtonen mekanikarekin topo egin nuen eta plano inklinatuarekin, eta esan nuen, ama, hau zoragarria da. Hau da, ekuazio sinple hauek azaltzea horrelako fenomeno fisiko bat, izugarri erutu zitzaidan. Eta orduan erabaki nuen zientziara dedikatu nahi nuela, eta zorionekoa izan naiz, eta horretara dedikatu ahal izan naiz, eta hori ez da bat ez atxorakeria. Suertea ere izan, berda horretarako. Zientifiko-tekniko bat. 71. galdera. Hernanetik berriro. This question is for Mairi. Galdera hau Marirentza da. Berazkuntza abiadura ezaguna bada, nola daiteke unibertsoa infinitua izatea, bera adina finitua bada? Well, the universe is not infinite. Bueno, unibertsoa ez da infinitua. Unibertsoa ez da infinitua, finitua da. Eta izan ere, unibertsoaren tamainua hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu nondik jaso dezakegun informazioa Big Bangetik eta denboraren igaroarekin, neurri hori handiagoa egiten da. Hori da guk kosmologia observazionala deitzen duguna. Hau da, ze informazio jaso dezakegu denboren hasieretik orain arte, ez balin badago, ez baitago argiaren velozidadea baino bizkorragoa den ezer. Eta horrek laguntzen dugu kalkulatzen zen den unibertsoaren neurria, baina ez da infinitua. Orokor batekin. 57. galdera. Donostiako Santo Tomas Lizeotik. This is also for all. Galdera denontza da ere bai. Anatzen. Etorkizunari begira, zeintzuk izango dira garrantzi handiena garrantzi handieneko zientzia arloak? Jean-Pierre? Yeah, it's almost a... Espero dut ondo entzungo didazuela. Bueno, galdera filosofiko bat da, ez? Azken batean, nire ustez. Aditua naizenez ustez eremu molekularretan, uste dut bizitzaren jatorria kontuan hartzeko arazo bat dela edo auzi bat dela iruditzen zait. Unibertsoa hitz egin dugu, baina baita ere hitz egin genezake gure planetaz, bizitza dagoen gure planeta honetaz, behar bada egongo dira unibertsoko eskualde batzuk non bizitza sortu den. Baina oinarritu beharko genuke gure sisteman. Azterlan asko saiatzen dira ulertzen nola sortu zen bizitza. Niretzat hori oso arazo garrantzitsua izango da etorkizunari begira. Yeah, I think as well, but probably the field which is going... Bai, ados nago. Baina uste dut biologia asko garatuko dela etorkizunean. Biologia ez baita hainbeste garatu, beste arlo batzuek bezala adibidez fisika. Eta uste dut biologia izango dela hazi egingo dena, eta hori interesgarria izango da bizitzarekiko batez ere. Gainera uste dut asko gelditzen dela aurkitzeko arlo horretan, beraz nik esango nuke biologia.
Bueno, pues yo no me... Bueno, ni nitzateke ausartuko esaten zeintzuk diren gehien aurreratuko diren zientziak. Galdera onak daudenean, zientzia ona dauna, eta zientziala oleari onak daudenean aurreratu egiten da. Egia da, une jakin batzuetan, badirela une batzu, emergenteak direnak zientzia guztietan, non aurrerapen oso bizkorrak egiten dire, iristen bai gara tresna berriak izatera, edo ideiak sortzen dira, behar bada espero ez zirenak eta eramaten gaituztenak aurrerapen esponentzial batera, baina zaila da aurre ikusten non gertatuko den hori. Eta beraz orain, noski nire kidek eman dituzten adibideak oso argiak dira, arlo horiek bizkor ari dira bilakatzen. Baina horrek ez du esan nahi bihar beste zientziaren batean estankatuta ematen duten horietan ez den zerbait gertatzen. Eta orduan aurkituko dugu zerbait behar bada, hazkunde handi bat ekarriko duena, edo aurrerapen handi bat ekarriko duena. Beraz, nik egia esan initzateke ausartuko esaten ze zientziak, izango diren etorkizuneko zientziak. Argi dago, badirela zientzia batzuk aurrera egiten ari direnak, beste batzuk ez horren beste, baina hori aldatu egin diteke bihar. Biografiko batekin, 22. Donostiako Xabier Zubiri Manteo ikastetxetik, galdera hau Mairirentzat da. This is for Mairi. Anatzean. Zer uste duzu egin daitekela emakumeek fizikan duten posizioa indartzeko? Question. So, first of all, Galdera interesgarria. Lehenik eta behin, nik uste dut, beharko genukela, erreferente batzuk izan, edo pertsona batzuk izan, erreferenteak izango direnak, adibidez nire kidea, hemen dagoen nire kidearen antzera. Eta gero uste dut, mezu egokia bidali behar dugula. Adibidez, aurrek ikusten dituzten marrazki biziduna, zer gertatzen da, gurasoak lanera joaten dira, aitak lanera joaten dira, eta amak etxean gelditzen dira. Hori aldatu egin behar dugu. Hori adin goiztiarretik landu behar dugu aurrekin, eta baita ere gizarteak aldatu egin behar du. Aldatu egin behar du, ze zaintza eskaini behar da hor guztientzat, 4 eguneko lan aste izan behar dugu. Nik nire kideak ikusten ditut, emakumeak, seme-alabak izan dituztenak, eta ez dakitenak zer egin. Ezin dute jarraitu lanean modu berean. Beraz, aurra txikiak direnetik hasi behar dugu gauzak aldatzen eta gizarteare aldatu behar dugu. Eta gizartea oso motel ari da aldatzen, nire iritziz adibidea jarriko dut. Guk postu huts bat dugu esate baterako. Eta, hautagai baten bila hasten gara. Adibidez, hauteskunde batean guk, badugu postu libre bat. Esaten dugu, emakume bat izan behar du, baina norbaitek bozkatu egingo du emakume hori ez badagai, edo ez balin bada hautagairik onena. Eta beraz, hemen kontua ez da zerrenda bat sortzea eta gauzak tatxatzen joatea. Ez, logika bat bilatu behar dugu egiten dugun guzti horretan. Eta alegintzen garena egiten da nire organizazioan saiatzen gara postu horiek edo jadanik doktoregoak dituzten pertsonei esaten diogu ezin dutela 2 urte geratu gurekin baizik eta 4 urte. Beraz egitura aldatu egin behar dugu guztiaren egitura eta ezin dugu besterik esan. Emakume gutxi daude, emakume hitzei interesatzen. Zientzia ez, den aldatu behar dugu, haurtzen degitik hasita, adingo iztiarrenetik. We like the opinion of men also on this issue, Jean-Pierre. Jean-Pierre. Yeah, it's absolutely clear that young... Bai, uste dut argi gelditu dela, Mairik esan duna. Ez diegula neskei tratu egokia ematen, ez ditugu tratatzen tratatu behar ditugun bezala gizarteak. Gizarteak aldatu egin behar du, beraz, denak aldatu behar du.
Eta ikastetxeetan, unibertsitateetan, eta leku askotan denak aldatu egin behar du. Aldatu egin behar dugu gure filosofia, kuestionatu egin behar dugu nagusi den filosofia, eta erabat ados nago Mairik esan duenarekin. Eta gainera, gai hori landu behar dugu adin goiztiarrenetik. Hau da, baztertu egin behar dugu gaur egungo gizartea. Galde emakumeen egoerari buruz. Bai, Pilarrek ere zer dio? Egia da, arazo bat dagoela, nire esparruan emakumeen ordezkaritza 20%koa besterik ez da. Eta hau horrela izan da denbora askoan, hau da, ez da asko aldatzen ari den zerbait inondik inora ere, baina kezkagarriena da karrera mailan oso emakume gutxi sartzen direla fisika ikastera. Eta galdera da zergatik. Ematen du, badairela azterlan batzu, frogatzen dutenak haur txikiengan, interes berbera erakusten dutela, bai neskak eta mutilak, baina nera bera iristen direnean, bokazioen gainbera handia gertatzen da emakumeen artean zientziako ikasketei dagokienez, eta ikasketak teknologikoetan gauza bera gertatzen da. Beraz, uste dut oso garrantzitsua dela irakasle onak izatea urte horietan, erabezaroan nire esperientzia pertsonalean funtsezkoa izan zen, esplikatu dizuedan bezala. Baina ez dut uste kontua denik emakumeak uzkurtu egiten garela erronken aurrean, edo txikitu egiten garela, nik uste dut neskek mutilek baino nota hobeak ateratzen dituzela, baina kontua ez da hori. Nik uste dut oso garrantzitsua dela, irakasle onak izatea institutuetan, zientzia ondo irakatsiko dutenak, eta nik uste dut horrek asko lagun dezakeela. Ze erreferente guztiak maskulinoak dira, gizonak dira, eta zure erreferenteak gustatu egin behar zaizu. Hori da nire esperientzia pertsonala, uste dute azpimarratu egin behar dela asko horretan. Beste gai askotan ere bai, noski, sexismoan, gizartean, eta baina bereziki uste dute puntu garrantzitsua dela. Igual podríamos hacer Agian estatistika bat egin genezake egun honen amaierarako irakasleen artean, hau da zenbat neska mutil dauden gaur egun hemen, ze hau ja nera bezaroa da, eta hau ere irakasleen eginkizuna da, eta hau da etorkizuna. Beraz, altxatu eskua mutilak. No vamos a contar. Ez dugu zenbatuko, baina orain neskek altxa dezatela eskua. Igual, hau? Bueno, nahiko paretsu, ez 50-50. Horrek esan nahi du irakasleak ondo ari direla egiten, eta hemen dago etorkizuna, eta horregatik ekarri dugu bi role model, hemen hori da helburua, hori da jardunaldi hauetako helburua. Aupa zuek. Bederatzigarrengo galdera, Irungo Txingudi ikastetxetik. Baita ere Mairirentzat. Noiz konturatu zinen zure aurkikuntza hain garrantzitsua izango zela. Ez zitzen? Bueno, nik ez dut ezer aurkitu. Beraz, ezin dizut galderari erantzun, ni lankidetza oso zabal baten parte naiz, uen gravitazionalak aurkitu zituena, baina ni talde handi baten parte naiz, ez nituen nik neuk aurkitu, nik ezin dut esan nik aurkitu nituenik uen gravitazionalak. Bueno, zu ekipoaren talde izan zinen, hori ere meritua izan zen. Bai, oso arro sentitzen naiz, talde bateko kide naizelako. Hobetu egin duelako fisikaz dugun ulermena eta partikulen fisikaz dugun ulermena, baina nire lan
berez partikularrean saiatzen gara aurkikuntzaren ondorioak zein diren aztertzen. Guk ez dugu eginkizun handia ez dugu izan aurkikuntzan, nik ez ditut merituak eraman, nik egin ez dudan aurkikuntza batengatik. Zientifiko tekniko batekin. 104. galdera. Donostiako St. Patrick's English School. Jean-Pierre Sauvage. Zenbat denbora eta zenbat diseinu proba behar izan ziren zure ekipoak motor molekular funtzional bat lortu aurretik? Well, I should say that making Beno motor molekular bat sortzea edo makina molekular bat sortzea egia zen bidaia zientifiko honen amaieran gertatu zen. Arlo desberdin askotan lanean jardun genuen aurretik eta uneren batean erabaki genuen gehiago espezializatzea. Erabaki genuen gehiago oinarritzea topologia molekularrean, hau da. Hori da molekulen topologia, hain zuzen ere. Eta aro interkonektatu horiek lortu genituen eraztunak, hau da, torloju molekularrak, hau da, korapilo molekular horiek sortu genituen. Nodo molekularrak hori izango litzateke behar bada hitz egokiena. Eta hor, arrakasta izan genuen, molekula mota horiek egin ahal izan genituen, lortu genuen, eta gero, une horretan, gure taldeak eta nik bereziki, ni oso interesatua nengoen biologian. Eta biologian nodo asko ditugu, nodo molekular asko ditugu, eraztu molekular asko, eta motor molekularrak ere bai. Eta niretzat, intuitibo xamarra izan zen, kontxo, molekulain interesgarriak sortu ditugunez, zergatik ez dugu urrats bat gehiago ematen, eta zergatik ez ditugu sistemak sortzen mugitu daitezkenak, eta mugiarazi ditzakegunak oso modu errazean, oso modu garbi batean, erabiliz molekula topologiko hauek. Eta horixe da egin genuena, baina amaiera aldera izan zen, bidaia zientifikoaren amaieran lortu genuen proiektuaren amaieran hain zuzen ere. Eta beste eremu desberdin bat izan zen, beste eremu desberdin bat landu genuen, beraz beste proiektu bati eman genion hasiera, oso proiektu handi bat, eta helburua zen mekanismo hauei mugimendua ematea. Eta horrek oso lotura zuzena zuen biologiarekin. Biologia iruditzen zait oso arlo garrantzitsua, oso emozionantea, eta biologia arloan hasi ginean lanean orduan, biologia molekularrean sistema hauek sortu ahal izateko gure laborategietan. Eta horrela mugimendua sortzeko, eta iraganean biologian bakarrik ikusitako mugimendu horiek sortzeko erronka oso handia izan zen guretzat. Nolabait sistema biologiko horiek errekreatzea, baina laborategian bertan. Baina, hamarkadak pasatu ziren, egia esan. Lehen proiektuari ekin genionetik, eta gero amaierara iritsi arte, arrakastara iritsi arte, hau da motor molekularrak sortzea eta makina molekularrak sortzea. Hamarkada asko pasatu ziren. Orokor batekin. 26. Eibarko aldatze ikastetxetik. Galdera horren mairintzat. Como presidenta de la European Physical Society, ¿cuáles que cree que son las áreas de la física que más atención y recursos? Bide gehien, jaso beharko luketen arloak eta zergatik. Well, I'll tell you. Ara, kontatuko dizuet nire plana zein den European Physical Societyren barruan. Bi gai daude,
iruditzen zaizkidanak lehenengoa energia da. Europa kontinente gisa indartu egin behar du. Indartsuagoak izan behar dugu eta indartsuagoak izateko energiaren arazoa konpondu behar dugu. Talde bat dugu eta talde hori aztertzen ari da energiaren egungo beharrak eta etorkizun hurbilekoak ere. Eta liburu zuri bat argitaratzeko zorian gaude eta kontseiluak onartu beharko du gu Europar Batasuneko kide baikara. Eta dokumentu horrek emango dizkigu arrasto batzuk jakiteko noraino joan behar dugun kontinente gisa energia arloan. Hau da, dokumentu bera hori emango digu Europako batzordeari eta gero presio lanak egin beharko ditut, lobbying lanak, ez da oso ona horretan, ikasi egin beharko dut nola egiten diren lobbying presioak, eta gero bazkide desberdinak ditugu hainbat herrialdeetan eta sakabanatu egingo dugu dokumentua, banatu egingo dugu Europako estatukide guztien artean. Guk ezin dugu ezer inposatu, baina eskain ditzakegu aholkuak eta horixe da egingo duguna. Eta egin behar dugun beste zerbait da finantzaketa lortzea. Europako batzordearen aldetik ikerketa funtsezkoa egin ahal izateko oinarrizko ikerketa. Eta baita ere hobetzeko lankidetzaren bitartez eta sinergiak bultzatzeko herrialdeen artean, herrialde txiro eta aberatzen artean. Hau da lankidetza mundu guztiaren artean aurrera egin dezagun areta gehiago fisikaren arloan. Hori da plana. Ez dakit arrakasta izango dugun, edo ez, baina ikusiko dugu. Baina nik ahalegin guztiak egingo ditut arrakasta izan dezadan. Biografiko batekin, 5. galdera. Durangoko Fray Juan de Zumarraga. Jean-Pierre Sauvagentzat. What are the main challenges you Zeintzu dira zure zientzialari ibilbidean izan dituzun erronkarik handienak eta nola gainditu dituzu? One of the main challenges was to gather scientists. Tira, erronka handienetako bat zen zientzialari talde handi bat biltzea eta talde moduan lan egin zezaten konbentzitzea, batera elkar hartuta. Hori oro har zaila izaten da, denok daukagu izaera fuertea, sendoa, eta askotan zaila izaten da elkar lan hori sustatzea. Eta beraz hori izan da erronka nagusietako bat. Alegia, ikerketa bera antolatzea, taldea antolatzea. Zientziari dagokionez, esango nuke zailena izan zela molekula konplexuak sortzeko bidea aurkitzea. Lehen ere aipatu dut, badakit, baina sintesi organikoa artelan bat da. Ez soilik zientzia bat, artea da, artistekin lan egin behar da. Esperimentua egiten duten hoiekin lan egin behar da eta denek alderdi artistiko bat izan behar dute. Ezagutza zientifiko sakoneko batez gain, jakina. Eta makinak egitea lortzen dugunean, edo lortu genituenean, gero jomuga egokiak aurkitu behar genituen, alegia ze molekula sortu nahi genituen, eta zergatik hori izan zen, hartu behar izan genuen lehen erabakia, ze molekula sortu eta zergatik. Esan bezala uztai elkarlotu horiek sortu nahi genituen, nodo horiek, sortu nahi genituen molekula horiek eta oso zaila izan zen. Badakigu munduan asko zirela jada hori egiten saiatua zirenak, uztai horiek, nodo horiek, eta baina porrot eginak ziren. Genekien hori horrela zela, baina guk pentsatu genuen tira, guk arazo hori konpontzen saiatu behar dugu, hori egiten saiatuko gara. Jakinda ere beste askok porrota bizi izan zutela eta suerte handia izan genuen, ze
gure taldekideak, zientzialari zoragarriak ziren, bikainak ziren, eta gainera bazekiten esperimentuak diseinatzen eta aurrera eramaten. Beraz, denbora askorekin eta suerte handiarekin lortu genuen molekula konplexu horiek sortzea. Eta hori izan zen erronka nagusia zientzialari lanean, ibilbidean. Well, the challenge, I can say, we worked a lot with theoretical models and ideas. Lan asko egin dugu eredu teorikoekin, ideia teorikoekin, eta inoiz ez genuen jakiten benetakoak ziren, ala ez? Zenbaitetan kosmologian lan egiten dugunean, filosofian lan egitea bezala da. Alegia, nahi duguna esan dezakegu inork ez dakilako egia den, ala ez? Gero Higgsen bosoia aurkitu zuten, mikrouinen fondoa unibertsioari dagokionez, alegia Big Bangen arrastoak, gravitazio uinak, aurkikuntza horiek guztiek eman zizkiguten behar genituen tresnak zertarako, teoriak probatzeko eta frogatzeko ere bai. Eta hori da garrantzitsuena, ze ideia asko izan ditzakegu, teoria asko, nahi adina, baina gero nola baiteko lotura izatea behar dugu errealitatearekin, ze saiatzen gara azaltzen zer dagoen orgoia, baina ez daukagu laboratoriorik horren inguruan esperimentuak egiteko. Horregatik beti arrastoen bila, pistan bila gabiltza, ez? Eta ziurtatu behar dugu, garatu dugun teoria hori lotuta dagoela errealitatearekin, eta hori izan da erronka nagusia. Bueno, solo quiero contaros un momento. Bai, erronka baten berri eman nahi dizuet, nire bilbidean bizi izan dudana, ni tesia ikasten ari nintzen, bukatu berria, postdokan abiatu nintzen, Estatu Batuetan, ni baino askoz famatuagoa zen fisikari bat zegoen bertan, eta esaten zuen eredu estandarrak, ezagutzen dugun horrek, azaldu zezakeela, ze alde zegoen materiaren eta antimateriaren artean. Eta horrek azalduko lukela gaur unibertsuan ikusten dugun materiaren edukia. Lankidekin batera kalkulu bat egin genuen, eta ateratzen zaigun, desente erratu zirela 10 magnitude ordenatan. Eta gogoan daukat nola hitzaldi batean niri egokitu zitzaidan, ni baino adituagoa edo seniorragoa zen lankideren bat ondoan neukan, baina tira, kalkulu horretan nik lan egin nuen, kalkuluak nik egin dituen, eta emaitza nik lortu nuen. Eta orduan beste fizikari famatu hori, ospetsu hori bertan zegoen, hitzaldi horretan, eta nik egoera horri aurre egin behar izan nion. Ez dut hitz itxusirik erabili nahi, baina ausardia jarri nuen, eta antxe defendatu nuen nire burua, izan nuen bezala, eta jendeak hori gogoan dauka oraindik ere, ez? Eta urte asko pasatu dira. Imaginatu ezazu eza. Ni bezalako neska gazte batek aurre egin zionean pope handi horri, azkenean nik arrazoia nuen, guk arrazoia genuen. Horrek esan nahi du, azkenean, zientziaren bidean egiak bere leku aurkitzen duela, eta berdin zaiola zeinen arrakastatsua edo famatua zaren, erratu baldin bazara, erratu egin zara, eta denok erratzen gara. Estas palabras me hacen... Hitz horiek entzun da, pasadizo bat gogora etorri zait eta kontatu egin behar dizuet. Gauza bera, Pilar Hernández izan beharrean Brian Josephson eta John Bardeen zuen alboan fizikaren Nobel-saria 2 aldiz eskuratu zuena, Einsteinek ere ez zuen lortu, ez? Baina 21 urterekin aurre egin zion gazte horrek, nik asko ezagutzen dut, eta, etzen urduritu. Josephsonek arrazoi zuen, Nobel sariduna da, eta konputagailu kuantiko askok Josephson efektu erabiltzen dute. Konputagailu kuantikoa Donostiara etorriko da. Neri datorkit agitazio eta propaganda pixka bat egitea baita ere, eta hori esan behar nuen.
Muy interesante la respuesta. Zientifiko tekniko batekin, 107. Urretxuko Urretxu Zumarraga ikastolatik. Galdera Janbier Sobasentzat. Badela jakinda, zure ustez nola enterratu daitezke makina molekularrak medikuntzan gaixotasunen diagnostikoaren zehaztasuna eta azkartasuna bermatu eta ondorengo tratamendu medizinaletarako? So, thank you for the question. I was very... Eskerrik asko galdera horrengatik. Sorpresa, bai, harrituta negoen, oraindik aplikazioari buruz etzeniatelako galdetu motor molekularrei buruz ari garelarik. Garrantzitsua da, zientzien aplikazioak aipatzea. Bueno, hasteko esan nahi nuke, gure taldean egin dugun lan hori ez zegoela aplikazioekin lotuta. Gu ez ginen aplikazioetan pentsatzen ari, naturari erronka jo nahi genion. Biologiari, baina hori ideia zoroa zen, naturzientziak konplexuak dira bere horretan, baina tira, edozein kasutan. Interesatzen zitzaigun sistema artifizialak sortzea, lan hori interesatzen zitzaigun, sistema molekularrak erreproduzitzen dituztenak edo edukatzen dituztenak. Eta, badakizue zein den biologiaren erregaia? Biologiaren Zuzeneko arazoak. Okay. Okay, so we are going to move something too, Bai, guk ere zerbait mugitu egingo dugu. Zein da biologiaren erregaia? Badakizue? ATPa. Badakizue zer den ATPa? ATPa da erregaia. Alegia, guk erretzen dugun hori, gure gorputzetan erretzen duguna, mugimendua sortzeko, eta gasolina kotxean jartzen dugun bezala, eta gero hori nola erretzen dugun, eta karbono dioxidoa, eta ura sortzen dugu. Tira, biologian modu askoz garbiagoan funtzionatzen du. Guk ATPa erretzen dugu, etengabe, erretzen dugu hori, gure gorputzetan, energia behar baitugu. Natura aldiz oso ekologikoa da eta ez du ezer alperrik galtzen. Esan bezala, guk ATPa sortzen dugu, baina hori birziklatu egiten dugu gero. Eta ez da prozesu txikia. Izan ere, egunero gure pisuaren erdia birziklatzen dugu ATP horietan. Berriz esango dut, gure gorputzen pisuaren erdia birziklatzen dugu ATP moduan. Alegia, R eta birziklatu egiten dugu etengabe. Gure gorputzaren pisuaren erdira iritsi arte. Eta horregatik mugitzen diren motore asko dauzkagu, motor asko dauzkagu. Etengabe lanean ari dira mugitzen diren motor horiek eta milaka milioi dauzkagu, horrelako milaka milioi dauzkagu gure gorputzean. Eta horri esker, mugitu gaitezke, arna sartu dezakegu, eta Beraz, kimikari askori iruditzen zitzaien, hori oso interesgarria zela. Eta pentsatzen ari ziren eta zergatik ezin ditugu guk motor mugitzen diren motor horiek sortu. Izan ere, batzuk saiatu ziren, lortu zuten motor horiek sortzea. Zergatik kimikarioi biologia gustatzen zaigulako. Biologia imitatzen saiatzen gara edo erronka bat jartzen biologiari. Beraz, motor
molekular horiek sortu ditugu eta arlo askotan erabilgarri izatea espero dugu, baina duela gutxi azterlan kitzikagarri bat atera da, non motor molekular horiek erabili ditugun zulo bat egiteko zelula batean. Alegia, horrelako motor bat baldin badaukagu, egitura egokia antzemango dugu zelula zulatzeko eta mintzari zerbait eransteko. Eta, minbizidun zelula baldin bada, hortik aplikazio asko etorri daitezke. Esan bezala, pankreaseko minbiziaren zeluletan ere egin dute hori, eta badakizue, minbizi txarrenetakoa dela, larrienetakoa dela, pankreasekoa, eta hori egitea lortu dute, eta horretarako makina molekular bat erabili dute. Horrela, lortu dute, zelula hori akabatzea, hiltzea, eta denok asko poztu ginen, jakina. Ze esperantza pixka bat ematen digu, etorkizunera begira. Ze behar bada hortik etorriko da konponbide bat pankreaseko minbiziari begira. Baina in vitro fasean dago hori oraindik, alegian isolatutako zelulekin ari dira lanean eta ez gizakiekin. Orain, talde batzuk hasi dira in vivo azterlanak egiten sistema bizietan, alegia hori egitea askoz konplexua da, jakina, zenbaitetan in vitro egiten diren gauza batzuk ezin dira in vivo azterlanetara eraman. Hori aipatu dizuet aplikaziorako oso garrantzitsua delako. Beste aplikazio bat litzateke molekulak garraiatzea. Minbiziaren zelulak akabatzeko gaitasuna izango luketeenak, fluidoetan edo horrelako sistema oso sofistikatuak sortu dira, minbizi zelulak antzematen dituztenak eta hoiek hiltzeko gai direnak. Eta hoiek, prozesu kimikoak dira, oso konplexuak direnak azaltzeko, baina baliteke hoiek aplikazio garrantzitsuak izatea. Gaur egun hala ere ez dago aplikazio komertzialik oraindik. Eskerrik asko. Orokorra. 27. galdera. Eibarko aldatze ikastetxetik. Guztientzat. This goes for all. Zuen zientzialari ibilbideetan diziplina ezberdinetako pertsonekin lan egin behar izan duzue ziurrenik. Taldean lan egiten jakitea hain garrantzitsua dela uste duzue? This has been already said, but Jean-Pierre, but we would like to hear again. Jada entzun dugu, baina berriro entzutea gustatuko litzaiduke, Jean-Pierre. Nire ustez izugarri garrantzitsua da talde lanean jarduteko gai izatea. Eta talde horretan kultura zientifiko ezberdinak dituzten pertsonak egon beharko lukete. Gu oraingoz ondo moldatzen gara, ideiak truka ditzakegu, eta nire ustez ezinbestekoa da talde mota jakin batekin lan egitea kultura ezberdinetatik datozen jendea izan daitezen taldekide horiek. Eta nik uste dute gure taldearen arrakastaren oinarrian horixe dagoela, hain zuzen ere, arlo ezberdinetako jendeak parte hartzea bertan, ezinbestean elkar eragin behar izan dutuzten. Ze hortik dator sorkuntza gaitasuna nire ustetan. Sí, yo estoy completamente de acuerdo, creo que es un principio. Bai, ni erabat ados nago, aniztasunak, aberastasunak hartzen du arlo guztietan, hori printzipio universala dela uste dut, eta zientzia ez da salbuespen kasu horretan. Elkarlana ezinbestekoa da,
naiz eta oso jende gutxirekin lan egin, ni fizikari teorikoa naiz, eta beraz ez dute talde handietan lan egiten, behar bada, bizpairu lagun ariko gara elkarlanean, baina besterik gabe, ideia bat daukazunean, buruan daukazun ideia hori oso lausoa da, eta hori norbaiti kontatzen diozunean, eta berdin zaio, kontatzen diozun horrek beste ideia bat ekartzen dizun zuri, bai, hori ere oso garrantzitsua da aurrera egiteko. Baina besterik gabe, kontatzea esan dudan bezala, beste norbait ideia baten berri ematea, horri esker argitu egiten da, kristalizatu egiten da zure garunean ideia hori. Horregatik da egin garrantzitsua. Eta aniztasunaz ari garen honetan, zientziak ez dauka mugarik, eluken mugarik izan behar. Tamalez, une honetan, Europan une oso konplexua, oso zaila bizi dugu, gerrak ditugu, berdin, batez ere edo besteak beste CERN-en. CERN, bigarren mundu gerren ondoren sortu zen, eta bi aldeetan gerra egin zutenak hartu zituen. Eta bakea eta oparotasuna ziurtatzeko sortu zen zientzia Europara buelta itzuli zedin, bigarren mundu gerra horren ondoren, eta gerra hotzean zehar, Rusiako eta Sobiet Batasuneko eta Europako, Amerikako zientzialariak lanean aritu ziren, arazo handirik gabe, eta duela gutxi, Ukrainiako inbesioaren ondorioz, horrelako eztabaida bat sortu da. Eta CERNek atea itxi die errusiar zientzialariri. Ez pertsona hoiei, jakina baizik eta erakundei, errusiar erakundei. Nik uste dut hori akats batela. Alegia, zientziak auziogitatik kanpo geratu beharko lukela. Jakina, gatazka sortzen direnean, erantzukizuna ez da denen aldetik berbera, ez? Onak eta txarrak egongo dira, baina azkenean zubiak eraiki beharko dira. Eta zientziak horretan lagunduko digu. Eta mugak ezartzeak ez du ezertarako batera, balio. Inork ez du ezer irabazten, ez honek eta ez txarrek. Beraz, erabat ados nago hemen esan denarekin. Eta uste dute hori sustatu behar dela, alegia zientziak, albo batera, eta maila unibertsalean jarraitzea. I agree as well. I'm furious. Bai, ni ere ados nago, esan dakoarekin. Nevertheless, I would say that I have collaborators through my pertsona batzuekin lan egin dut, eta lankideak izan ditut, mundu zabalekoak, eta hori ederra da. Ze jendeak berdinak gara, luke inolako mugarik egon behar. Zergatik dona baita ere bestekin batera lan egitea, askoz divertigarriagoa delako. Esan bezala nik ondo pasatzen dut, ez dakit ikasleekin lan egitea, lankideekin, zure ideien berri ematen diezu, horiek tokatzen dituzue, eta behar bada ikasle horiek alako batean, lankide bihurtuko dira, edo baita lagun ere, eta horregatik ere, atseginagoa da gure lana, eguneroko lana. Lan egin, eta azkeneko galderara iritsi gara, the last question, so... Yeah. Two more? Venga, bi gehiago. Aukeratu. Orokorrak azkenak. Zorte hon. 38. Donostiako Peña Florida ikastetxetik. Guztientzat. Ez dago ikaslea? Bai? Men. Zein esperimentu historikok aldatu duzuen ustez gure munduaren ikuspegia goitik behera?
Luego no hay uno, hay muchísimos. Ba, ez dago bakar bat, asko daude. Jo, nik ez dakit bi aukeratzen, enuke jakingo, esperimentu asko egon dira, Galileorekin hasita, Keplerrekin jarraituz, eta Wilson. Badira esperimentu batzuk, ezinbestekoak izan direnak, munduaz dugun ikuspegia erabat aldatu dutenak, eta hoiengana galdera batetik iritsi gara. Jakinda erantzun zehatz bat nahi genuela. Baina beste kasu batzuetan serendipia hutsa da, alegia, kasualitatez gertatzen dira. Aurkikuntza horiek beste zerbaiten bila bilatu zara, eta halako batean, bat ere espero etzen nuen zerbaitekin topo egiten duzutan aldatuko duena. Penzias eta Wilson, ari ziren horra antenekin lanean, eta mikrowin erradiazioa aurkitu zuten, eta horrek frogatu du unibertsoa zabaltzen ari dela. Eta, hori harrigarria da, eta, esperimentu asko daude, enuke jakingo bat aukeratzen. I mean, there are many experiments, I would agree with you, because Bai, ni ados nago, esperimentu asko daude. Hori baita esperimentua. Alegia, gure unibertsioa ez da estatikoa, eta maila filosofikoan ere oso garrantzitsua da hori, ez da? Adibidez, Big Bangari dagokionez, ikuspegi filosofiko batetik aztertzea, ez da? Esperimentu handi horiek badute alderdi hori, ez? Eta laguntzen digute ulertzen nun bizi garen, hobeto ulertzen nun bizi garen, bai egia da, hainbeste esperimentu daude, ez da? Higgsen bosoia, adibidez, ez genekin existitzen zenik ere. Edo gravitazio uinak, edo Einsteinen teoriak, baina hainbeste dira esperimentu horiek. Zen horietako bakoitzak, nahiz eta txikia izan, urrats bat egiten du. Beste urrats bat gure ezagutzari eransten dioguna. Beraz, esperimentuak eta teoria eskutik doaz. Gu ez gara bihar esnatuko eta teoriari esker irten bidea aurkitu. Ez, esperimentuak ezinbestekoak dira erantzunak jasotzeko. Gero jakina, ereduak findu beharko dira, doitu beharko dira, eta bar. Baina esperimentuak txikienak ere baliagarriak izango dira, teoriak babesteko edota akatsak aurkitzeko gure eredu teorikoetan. Yeah, for me there is one experience. Bai, niretzat bada bat, esperimentu bat. Gure proiektuak era bat aldatu zituena. Nature aldizkarian, 1997an argitaratu zen, zientzialari japoniar batzuek argitaratu zuten, eta enzima bat isolatzea lortu zuten, ATPa sortzen zutenak. Lehen aipatu dudan erregai hori bizitzaren eta hortik ADP-ra eramatea energia behar dugunean. Eta beraiek frogatu zuten motor bat zela, motor molekular bat zela, eta hor filamentu bat erantzi genion enzimari, filamentu oso luzea, mikra batekoa, eta argia eman zioten eta molekulak txertatu zituzten filamentu hori ikusi ahal izateko, argiztatuta, enzima hori isolatu zuten eta hor erregaia erantzi zioten ikusteko zer gertatu zen. Eta erregaia erantzi zutenean, eta beharra ez zuten hori gertatzea espero, sistema mugitzen, biribilen mugitzen hasi zen. Eta bideo zoragarri badago oso ederra beraiek argitaratu zutena, non ikusten den, motor badagoela hor. Mugitzen den, zirkulan mugitzen den motor bat dela. Eta ez zuten horrelako ekipo sofistikatu bat behar izan, edo ez dugu hori behar ikusteko nola mugitzen den, ez? Biribilean nola mugitzen den. Une hartan, inorretzegoen oso konbentzituta, ez zeuden ziur motorrak egon bazeudela, baina behin bideo hori ikusi ondoren, denak jakino, denek sinetsi zuten hori horrela zela.
Eta hori oso lagungarria izan zen kimikari zientifikoengatikan, organikoentzako barkatu, motor hori sortzerakoan. Eta horrek bai aldatu zuen nik molekulengan pentsatzeko neukan modua. Azken ian orden. Orokorra esan dugu. 39. Irungo Txingudi ikastetxetik, horratzean. Pilar Hernandezentzat. The number of males in scientific Zientziaren arloan gehiago dira gizonak emakumeak baino, zergatik uste duzu gertatzen dela hori? Zure ustez hezkuntza sistemak badu zer ikusirik? Bueno, nik uste dute honi buruz ere hitz egin dugula. Bai, emakumeen ordezkaritza nire arloan oso apala da, gizartean baina askoz ere apalagoa da, eta uste dut ezin da esan arrazoi bakarra dagoenik. Arrazoi ugari daude, baina uste dut hezkuntza sistemak nola esango nuke. Ez da horren ardura duenik edo erantzunkizuna, baizik eta eginkizunak dituela egiteko. Hori bai, eta jatorrian lan egiten badugu eta jarruten badugu, uste dut nire esperientziagatik hor egon liteke soluzioa. Eta hori jatorria uste dut dela bigarren hezkuntza, DBH-a eta batxilergoa zari naiz. Eta bokazioak bultzatu behar dira emakumeengan. Bi esker zuen galdera guztiengatik, eta ohiturari jarraituz, ekitaldiari amaiera emateko, Pedro Miguel Etxenikeri emango diot hitza. Egia esan niretzat sentitzen dugu, baina hau da egiten dugun 21. aldia. Una y otra vez, Behin eta berriro 21 aldiz baino gehiagotan egin dut akats berbera, mikrofonorik gabe hitz egitea ohiturak dira. Eta nik orain hainbat sentimendu ditut. Alde batetik eskerronekoa. Irakaslei eta ikaslei eskerrak eman nahi dizkiet. Begi bistan da bikain landu dituzuela galderak, ikuste da ze ilusioekin egiten duzuen galdera, baita ere ze harretarekin jarraitzen duzuen eta denok ingelesa ulertuz. Hezkuntza sistemak zerbait egin du Euskal Herrian. Eta horregatik eskerrik asko. Bigarrenez, etorkizunakiko konfiantza. Hemen eta berriro aipatzen da zientziak ze garrantzia duen, baina batzuetan ahaztu egiten zaigu erakundek duten garrantzia. Nik uste dut bi ideia nagusi daudela zientzia politika bat ezumarmitzen dutenak, zientzia funtsezkoan, bata epe luzera begiratzea. Ez da horren beste erraldoien bizkarretan bermatzea gure burua, baizik eta politikak jarraitutasuna izatea, baina beste bat administrazioarekin harreman atsegina behar dela izan. Eta Euskal Herrian suertea izan dugu, autogobernuarekin pasatu gara 80ko urtean 0,065 genuen barne produktu gordinean inbertsioan, egiten zen inbertsioan, zientzian, oraindik ere urrun gaude, baina hasi eginda indiziori. Eta uste dut eskerrak eman behar dizkio dela ere sailburuari bere jakimin jatorrizkoa baitu eta hementxe gelditu da hezkuntzen. Horrek bere garrantzia du hainbat politiketan. Atera da CERN-aren gaia gerren inguruan. Gugan eragina du eskala txikiagoan ez CERN-en, baina Donostia International Physics Centerren 40 herritartasunetako jendea dugu eta errusiarrak eta ukrainarrak ditugu. Eta presionatu egin gaituzte errusiarrekin mozteko, eta guk ezin ditugu errusiar zientzialariak bertan bera utzi Putinek egiten duenagatik. Eta hor ados nago Pilarrekin, baina hori eztabaidagarria da.
erakundentzat DPZ-ek izan duen politikak, Ricardo Díez Muñok eramandakoak nik uste du zuzena izan dela, eta nik babestu egiten dut. Naiz eta ni orain txaloetarako besterik ez nagoen. Baina esan egin nahi nuen. Eta irakaskuntzari dagokionez, dilema edo dikotomia hori memoriaren, oroimenaren eta gaitasun sortzailearen artean ematen du biak elkar jarritea daudela, baina sormenak askotan gauza desberdinak elkarlotzea da. Eta gaitasun teknikorik gabe eta gaur egungo kontzepturik gabe ezin da erlazionatu. Beraz, garrantzitsuena da egiten denarekiko grina. Hau da, irakasle batek irakasgairako afektua besterik ezin dut helarazi. Egon daitezke ideia oso onak, baina askotan ez balin badira ondo lantzen, ez dira arrakastatsuak izango. Eta beraz irakaslei zorionak beraiek helarazten dutenagatik. Eta Jean-Pierre Sobosek esan du, eta atzo ere esan zuen, atzo bi hitzaldi izan genituen, bikainak DIPZ-an, Meirik eta Pilarrek, gau ez etorri zirenez, Pilar gau ez etorri zirenez, ezin izan zuen parte hartu, eta Jean-Pierrek azaldu zizkigun gaur azaldu dituen ideietako asko. Eta aterazan arloz aldatzearen gaia. Ze batzuetan gaitasun tekniko handiegiak xehetasunetan eragutzi egiten dizu. Defektuak ikusten uzten ez dizu, eta bereziki interesatu zaizkit etorkizunari buruzko galderak. Badago etengabeko joera bat insistitu egiten da askotan. Nolako izango da etorkizuna? Nik uste dut ez dela ingarrantzitsua. Aurre esatea, ezin baitugu inongo kasutan egin. Zein izango diren fisika kuantikoarako baliokideak izango diren ideiak. Baizik eta jendea prestatu behar dugu, zuek prestatu, hezkuntza egoki batekin, eta gaiarekiko zaletasunagarekin eta jakiminarekin lagundu diezazuten ordeztuko duten ideia horiek bilatzen, baina ez aurre ikusten saiatu. Emakumearen auzia oso garrantzitsua da. Nik uste dut hemen etxaropenerako tartea badagoela, baina ez bagara arazoaz jabetzen, ez dugu konponduko gu horretan gabiltza baita ere. Eta besterik gabe nahi nuke bi ideiekin amaitu. Jean-Pierrek aipatu dituen aplikazioak funtsezko fisika, Pilarrek eta Mairik aipatu dutenak, niri gogora ekarri didate frantses pentsalari batek esaten zuena, François Jacob, artikulu zoragarri batean esaten zuen, galdera orokorrek askotan soluzio mugatuak ekartzen dituztela, baina galdera mugatuak askotan erantzun orokorrak ematen dituzte. Galileoko garaiko irakasle haiek, beren buruari galdetzen zioten, zertarako gaude hemen, edo nondik gatoz eta nora goaz, horrek ez duten horren beste aldatu mundua, baina bai Galileorenak nola erortzen den bola bat planu inklinatu batetik, ez dago galdera txikirik. Eta beraz jarraitu egin behar dugu ilusioz lanean erantzuteko gogorrekin, Euskal Herriko txantxa egin daiteke, hau da nondik gatoz eta nora goazen Euskal Herrian osatu egiten da hirugarrenarekin non bazkalduko dugu. Baina ez dago galdera txikirik, nire ustez. Eta amaitzeko garrantzitsuena. Eskerrak eman hizlariei. Con ilusión, con diligencia y les habéis visto, ha sido para mí una gozada, como se dice ahora a los jóvenes, es un lujo, pues ha sido un lujo. Han revelado que son personas como los demás, que uno puede ser un premio Nobel y dudar en muchos temas. Eta zelantzak izan gai askotan, edo zerneko batzorde zientifikoan egon zaitezke, eta esan ez duzula zer egin, edo Europan Fizika Sozieteko kide izan, eta esan berak utzi egin duela, taldetan, pertsona hauek oso apalak dira,
gainerako pertsona bezalakoak dira hala ere, eta gaurko irakaskuntza eta jardunaldi hauetan ikasten duguna da ere, zuek gogor lan egiten baduzue ilusioz, maitasunez, afektuz, baina baita ere ahalegina eginez, beraiek bezalakoak izango zarete. Eta ni joan den egunean Berlinen, edo eman nuen hitzaldi batean, European Physical Societyen jende pila bat zegoen, jende asko etorri zen, eta batzuk esan zidaten amaieran. Ni fisikara dedikatu naiz top encounter horietan egon nintzelako, eta berak kontatu dit, gauza berak gertatu zitzaiola doktore gai batekin. Nik ezagutu zintudan top encounter horietan, beraz, hau da mezua irakasleentzat, eskerrik asko ikasle guzti ere etortzeagatik, Eusko Jaurlaritzari, erakundei ere mila esker etengabe laguntzen digutelako, baita ere telefonikari, iPad zoragarri bat eman diolako gure gazte filosofoari, Leireri, eta gainera Kutxa Fundazioari ere mila esker gu hartzeagatik. Eta horren bokadilloak, bokata jateagoa, zogitartekoa, eskerrik asko. Guain argazkian. Mila esker guztioi, argazkiateako